Aurreneko sakea esan bezala Arretegik egin beharrekoa, hortxe duzue, geldik zazpiterdian abiatu da, lauterdian pote, atera, ederki gurutzatua, eta ezkerrez oso ongi erantzun Jose Martin Martinikorena. Atzera Inasiok. Ezkerra iria txokoan utzi ederki Julian Arretegik eta aurreneko tantoa. Oso atzean zen Jose Martin Martinikorena, hortik milagrorik ezin egin. Aurrean gelditu zaio pelota aukeran Juliani. Biterditik txokoan utzi, Zabala zaindu beharra, Pampik eta bat eta huts urdinak aurretik. Hasieran gainera erakutsi behar zaizkio hortzak arerioari, kontrarioari. Eta gero ondoren Zabala bezalaxe zaindu beharko du zokoa Pampi Ladutxek. Hori erakusteko aurreneko seinale hortzen, baina hor Pampiren erantzuna. Defenditu da Pampi, ondoren aukeran pelota Arretegirentzat oso atzera. Ederatzi terditik, bai ederki Martinikorena. Kantxoa eta tanto. Atzera, indartxu. Toke erreseko mutila da Julian. Pelota isi ateratzen duena. Ezkerra aire gehiegi. Gehiegi eta ez gutxiren gatik gainera. Pampik behatz muturra arriskatu duz ezkerrez sartu eta tanto lortu gainera. Hortxe zegoen. Martinikorena errandonearen eskuinaren bila aurreko pilotaka da horretan. Jakina da, eskuinetik erresago ies egiten diola pelotak ezkerretik, baino errandoneari. Baina orain lana gogotik egin behar duena Martinikorena da. Orain oso ederki jokoa zabaldu errandoneak. Pampi txapa gainean, pikean pote eta tanto. Bai politia Pampiren zirrizta. Ados Jaun Andreok, ados Jokoz eta Oroz. Hori ere errebotean esaten den kontua da. Berdinean daudela dirazteko. Eta sake kontutan ere berdinean ditugu bana. Sarrapatu du Julianek eta tanto. Bere burua saldu egindu oraingoan Pampik. Inasiok atzera oso ongi, indartsu. Zazpigarren kuadroan egin du pote pilota horrek. Bien erdira sartu nahi zuen pilota Arretegik, baina ez dago metro bat estali gabe uzteko Martinikorena. Ezkerratu egin zaio, arrimatu egin zaio errandoneari, eta honek berdinketa berri bat ekarri edo igoarazi du Anoetako elektronikora. Oso ongi Jose Martin, ia reboteraino. Berriz ere pikearen bila dabil Pampi. Zabalera orain, sartu egin da barrenean, ez da sartu. Kontra kantxan egin du pote. Ikusgarria da, nola ateratzen duen pilota Arretegik. 9. kuadroan orain. Jokoan luze eta tanto. Zazpita bost. Larri zen pilota hori ala ere harrapatu egin du Martinikorenak, atzera indartsu orain Arretegi bigarrena. Eta motz. Gelditu egin zaio pilota Martinikorenari. Aurrekoan ere antzeko gauza, konpondu du ala ere aurreko aldian. Oraingoan ez.
Ez dute elkar ongi hartu, elkar ongi ulertu Pampik eta Martinikorenak. Atzera berriz ere berakoak. Bosgarren kuadrotik, Zabalaldera markatu nahian Julian. Bai aixe ateratzen duela. Eta gora, oraingoan bai gora. Naite nahi ez pelota altxatu beharra, loratu beharra du askotan Martinikorenak, hain atzetik. Gero ondoren erretegiren airea kendu nahi badu behintzat. Eta honek, oraingo honetan behintzat, goiko koltsoira eraman du bere pilotaka da. Honen arte izan dugun tantori luzena. Harrapatu egin du Ladutxek, zokoa bilatu dio ondoren Julianek, ederki babestu du zoko hori Martinikorenak, intentzio handi zijoan pelota hori Zabalera, errandonea bidalita, baina oraingoz tantoa ez da amaitu. Altxa berriz ere Pampik, Inaxiok lurrera. Ez zuen merezi bat tanto horrek bukaera hau. Ez dakit nik zer egin nahiko zuen Inaxiok tanto horretan, bautezekien berak. Hortxe du pilota aukeran azkaingoak, goitik gantxoa, eta tanto. Bai ederki errematatu duela airean goitipera eskuinez Pampik. Baina hortxe zen retegi. Ezkerrera sartuko zaio pilota Martineri. Txokoan utzi Julianek eta tanto. Oraingoan bai, ederki gozatu du errandoneak, aurreko horretan eskuinetik pilota erori ies egin. Txapa gainera justu eta lanak izan ditu. Orain txapara joan zaio pilota retegi bigarrenari. Berea zuen plaza guztia. Egin ditu honelako oker batzuk gaur. Da atzera berriz ere. Bederatzi terditi Martinikorena buelta. Gantxoa erdian Julianek. Aixe altxa Pampik. Ongi gurutzatu Inaxiok. Barrenean egingo du pote ez txapan. Txapan egin du pote. Pelota ezkerreratua zen. Komplikatua Martinikorenarentzat. Eskua ongi sartu du. Zabalera eta txapan egin du. Txapan egin du pote, aurreko tantoa txapaotxak erabaki du eta oraingoa ere bai, baina ez frontisekoa, baizik eta lurrekoak. Hor dugu aurreko pilotaka da eta txapan pote pilota. Berriz ere txokoan utzi eta tanto. 13-10. Gaurko partiduan, behin baino gehiagotan, azpimarratu nahi izan dugun zerbait gertatu da orain berriz ere. Tantoaren bukaera polita, oso polita, aitzakirik gabekoa, baina aurreko pilotaka da ikusgarria. Bueltatu Martinikorenak ahal izan duen bezala, horti milagrorik ez dago, eta ondoren oso bere mendean zeukan pilota Julianek, eta hortxe utzi eta tantoa urdina berriz ere, 13-10. Zartako bikaina errandonearena eta tantoa. Ez oso atzean zelako bakarrik, baizik eta ezker pareta behartzen momentuan harrapatu duelako pilota horrek. Ikus dezagun berriz. Nora bidali duen eta non jarri duen pilota Inaxiok, arrimatua 8. kuadroan eta hortik naiz eta bere ezkerra oso ongi sartu Martinikorenak, ezin izan du frontiseraino bidali.
Jan egin du pelotaren poteak aurreko horretan errandonea pixka bat. Hori aprobetxatu du Pampik eta ondoren tantoa. Azkaingo aurrelariak sartu dio Eratsungo txapeldunari. Ezin hobeki ari da errandonea. Berriz ere, ederki dirigitua, ederki zuzendua. Kasu honetan ez oso zuzena, baizik eta ezkerreratua Martinikorenak. Jean-Pierrek gehiegi zabaldu du pilota eta kontrakantxan egin du bote. 15 eta 11 tantoa urdinentzat. Ezkerreratua pilota Errazkindarrarentzat. Ez du aprobetxatu Julianek, ezker pareta lagundu azkeneko pilota aldi hauetan Pampik. Orain berriz ere hauko zuluan Retegirentzat. Ez du errendimenturik atera. Eta azkenean ezkerra irez. Itxutu eta pilotarekin mozkortu Julian Retegi. Eta sakearekin Pampi. Atera. Sake gaiztoa izan diteke eta tanto. Sakearen bitartez egindako bigarrena Pampirentzat. Bigarrena bitantotara. Jarri dituena gainera. Aurrekoan... Aurrekoa launako berdinketa jarri den tantoa izan da. Hori da, Pampiren eta Martinikoren laugarren tantoa ere sakearen bitartez ikusi dugu. Eta orain 13 eta 15 ekarri du markagailura jokaldi horrek. Pampik atera. Ezkerreratua orain ere, ez aurrekoa bezain luzea. Bueltatu errandoneak. Pilota zaila berriz ere beretzat. Ez du asmatu Pampik. Aurrean jokoa. Atzera Julianek. Eta tanto... 16 eta 13 tartako ikaragarria orain Retegirena, naiz eta nahi gabe noski Pampik pilota jotzerakoan bidea Galazi Eratsungoari. Ikus dezagun, tanto nasia izan da aurrekalde hortan, zokoan utzi nahi izan du, baino ezker pareta berriz ere Pampirentzat lagun tanto honetan. Eta hor buelta eman behar izan du Retegik, hala ere. Toki gutxi askoarekin bidali du pilota oso atzera. Eta ezker paretara sartzeko momentuan ezin ezkerra irez bueltatu Martinikorenak. 16 eta 13. Bat ere gurutzatu gabe sakea Retegik. Txokoan utzi, iritsi eginda Pampi, baino ez du bueltatu. Aurreneko potean harrapatu bai, min hartu du, hor duzue Pampi. Kolpe ikaragarri hartu du, Kolpe handi xamarra, espero dezagun ezerrez izatea, ez da ezerre. Artxatu baita Pampi, ikus ezagun dena den guk irudiak motelduta nola hartu duen min Azkaingoak. Oraingoan oso ongi geldiarazi du pilota. Aurreneko potean eskua sartu bai, baino gero sorbaldarekin pareta jo du. Berriz ere partiduari eta lanari ekiteko prest da Ladutxe. Atzera Julianek, pilota zaila Martinikorentzat, honek atera. Ignacio intentzia hondiz, bien zulora. Txokoan utzi, Martinikorenak harrapatu. Santonas Txapara. Aurreneko potean jaso ote du Martinikorenak pilota hori. Nik uste du baiet. Ikus dezagun berriz. Harrigarria badirudi ere. Ikusi zeinen ederki gelditu duen pilota aurre hortan ezkerra irez. Martinikorenak harrapatu, bai jaunak, aurreneko potean harrapatu du, ederki irakutsi digu kamera horrek. Jokoak jarraitu egin du.
jarraitu behar zuelako, legezkoa izan delako Martinikorenaren jasoaldi hori, eta ondoren hala ere tantoa urdinen aldekoa. Hor dugu, bigarren potea egin aurretik sartu du eskua eta lurretik erantzun Jose Martinikorenak errazkingo atzelariak. Txokoan utzi, berriz ere ezkerpaleta horrek lagundu gorriei, ez da tantoa bukatu. Pilotakada bikaina Inazio. Merituko tantoa orain, batez ere meritua gorriek urdinek asko behartu dituztelako eta orain arte gauzak ongi konpondu dituztelako. Gora Martinikorena, pelotarik ez dut esango erresena, baino gora joan zaio oraingo hau. 19 eta 13. Tantoaren bukaera baino politagoa, tantoaren erdian ikusi ahal izan duguna. Horra hor azkeneko pilotaka da. Laut erditik, ezkerra betik sartu eta goiko koltsoira. Ez askorengatik, baina honek tanto berri bat ekarri du bikote urdinarentzat. Markagailuan 19 eta 13, atera du Julianek, eta sakearen bitartez tanto. Sakearen bitartez egindako tantoa, berriz ere gu hauden komentario toki honetan, kanpo aldeko soinuak eta oiuak ozenkiegi iristen zaizkigu, konpondua dago hori eta jarrai dezagun aurrera. 20 eta 13, 20. tantoa, Retegi bigarrenak sakearen bitartez lortua. Azkeneko tantoak izan ditezke, begibistan ditugun hauek. Julian Retegi atera, lauterdian potegin ondoren, airean erantzun Pampi, txokoan utzi Julianek eta 21. Bere burua ez dut esango saldu, baino ia koska oso handitik amildu oraingoan Pampik airean erantzutearekin. Pilota frontiseraino bidali bai, baino ahoko zuloan utzi Retegiri eta gainera bera tokitik kanpo. Txokoan geldi araztearekin aski izan du Julianek oraingoan bere 21. markagailuan ikusteko 21 eta 13 azkeneko sakea Retegirentzat. Binakako txapela beretzat aurrenekoa izango litzatekeena gero eta hurbilago dauka. Atera du luze, Martinikorenak ongi erantzun. Motz gelditu da Martinikorena, ala ere pilota frontiseraino bidali du. Aire bikain horrekin defenditu orain Martin, berriz ere airean sartu behar Martinikorena. Zokoan eta txapapera. Txapapera bota du Retegi bigarrenak bere buruarekin asarre. Ehatxundarra. Hori da txapeldunaren genioa eta bizitasuna. Gehiegi etzi du pilota. Eta 14 eta 21.
saskira joan da Pampi Ladutxe. Erdiko epaileari pilotak eskatu, badirudi aukeratu duela, bitartean zuen begibistan aurreko tantoaren amaiera. Ez dago ezer esaterik, 14:21, baina zulo handi samarra dirudi honek. Baina ikus dezagun zenbateraino edo zenbat egin dezaketen Pampik eta Martinikorenak. Oso sake zaila bueltatu du Errandoneak aurreko horretan. Martinikorena 7. kuadroan, pilota ez du behar bezala gozatu. Motz gelditu Errandonea. Pampik altxa. Ezkerrez oso ongi Inazio. 5. kuadroan Julián. Pilota komplikatua Errandonearentzat, atera egin du hala ere. Eta horrek ezin izan inola ere erantzunik ez baitu ia poterik atera pilota horrek. Frontisaren ondo-ondoan zen, aurrean harrapatu du pilota Pampik. Horralduen bezala defenditu da Retegi. Ederki gurutzatu txapagain gainean, oso zabalera. Ia ez du poterik egin, jende artean gainera ezin nahi ainako tokirik aurkitu Retegik, eta honek 15. tantoa ekarri du urdinentzat, edo gorrientzat, hobeki esan da. 15:21, atera du Pampik, oso luzea, bueltatu ala ere Inaziok. Merito handiko erantzuna. Hor da, Retegiren ezkerra, gainean zuten mendea, bazterrea bota nahiean, orain eskuinez. Atzera oso ederki Errandonea. Ezkerrez Martinikorena galduen bezala bueltatu. Altxa Pampik. Eta zaila atera du ezkerrez orain ere Errandoneak. Moztu Martinikorenak eta tanto. Bigarren potean altxadu Julianek. Beraz 16:21. Oso ongi. Txokoaren bila Martinikorena aurreko zirriz horretan. Ikustazue. Julianen korputzak berak estaltzen zigulako, ezin guk kamarak emandako irudien bitartez epaitu juzgatu. Bigarrenean izan den ala aurrenekoan, baina hemendik ikusita bigarrenean iduritu zaigu. 16:21 partidua 22. 21 eta 13 ere ikusi dugu markagailua. Azkeneko hirurak zuzenean segidan erreskadan bata besteren atzetik egin dituzte gorriek, Ladutxek eta Martinikorenak. Eta sakea beraz berriz ere Askaingoaren eskuetan dago. Atera du Pampik, goitik. Bien erdira moztu Martinikorenak. Erne ibili da Retegi hortzen. Bada ezpada ere Inazio. Pelota arrimatua, ongi atera berakoak.
Berak konpondu du, Retegik berak, aurretik egin duen erdi huts hori. Haren ondorioz gelditu baitzaio aukera samarrean pilota Pampiri. Bukatu egin nahi du partidua Julianek. Baina ez dakinik, presa gehiegirekin ez ote denari. Ezkerrez, Dotore, berakoa. Hortze du pilota Julianek, gurutzatu, atzera samar gainera. Goitik bera. Kantxoa sartu eta bukatu da. Ezkerra ire zokoan eta 22. Retegi Errandonea dira txapeldunak. Orain Errandonea eta Retegiren buruetan txapelak. Hor dira, bi naparrak. Eratsundarra aurrelaria, Beratarra atzelaria. Biak merezimendu osoz txapeldun. Txapelketa bikaina egin baitute hasi eta bukatu. Lanak izan zituzten finala harrapatzeko. Semifinaletan bertan 3 partidu jokatu behar izan zituzten. Hor. Biak pozik. Errandonearen beso altxatzen du orain Julianek. Bien lana izan da ipagarria. Eta hemen txapeldun ordekoak, biak pozik. Pampi eta Martinikorena.